Badakizue, etzi izango dugula udalbatza edo osoko bilkura, eta hor guk bultzatuko dugu berriro, behin eta berriro, hiritarren parte hartzea. Orduan, guretzat, hiritarren parte hartzea ardatz nagusia bada eta izango da bilduren lan instituzionalean. Gure autoeskunde programan esan genuen bezala. Gure apustua sustraizko demokrazia da. Hiritarren kalitatezko eta benetako parte hartzea bermatzen duena, gaur egungo ereduaren aurrean. Hori dela eta, datorren osoko bilkurarako Bilbon bizi dugun defizit demokratikoari amaiera ipintzea helburu duten proposamen batzuk aurkeztu ditugu. Horrela, batean, Bilboko 8 barruti kontseiluetan auzo batzordeak sortzea eskatzen diogu gobernu batzordeari. Auzokide planak eztabaidatzeko, zeinetan urrengo 4 urtetan barruti bakoitzean egingo diren inbertsioak hartzen diren. Gaurko barruti kontseiluek ez dute asetzen osatzen dituzten auzoen beharrak. Barruti kontseiluek auzo oso desberdinak batzen dituzte eremu berean erabakiak hartzeko. Esate baterako Ametzola eta Peñaskal, Solokoetxe eta San Francisco. Eta horrek mugatzen du auzo bakoitzaren errealitateari dagokion lana egitea. Horrezegatik proposatzen dugu auzo batzordeak eratzea, zeinetan auzoetan lan egiten duten elkarteak egon behar duten, eta baita ere partu hartu nahi duten auzokideak. Barruti kontseiluei dagokienez, Euskadiko Alderdi Sozialistaren proposamen bati gure baietza emango diogu. Hain zuzen ere, administrazioaren desentralizazioa gaurko sistema berraztertzea eskatzen duena. Euskadiko Alderdi Sozialistaren proposamenean, udalean dauden alderdi politikoa parte hartzeko eskatzen da berrikusketa horretan. Eta guk emendakina aurkeztu dugu proposamen hori aberasteko. Hau da, Bilboko auzo eta gizarte eragile guztiak parte hartu behar dutela prozesu zabal eta parte hartzailea bermatzeko, batez ere barruti kontseiluetan daudenak. Gaur egungo deserdirapen sistema berraztertu behar da, ez duelako bermatzen hiritarren parte hartzea, bai lurralde banaketaren aldetik, bai barruti kontseiluetan erabiltzen diren funtzionatzeko metodoen aldetik. Parte hartzea bera bultzatu beharrean neutralizatu egiten du eta. Beste proposamen bat aurkeztuko dugu, ohore, bereizmen eta zeremonietako udal erregimenaren araudia aldatzea. Hain zuzen ere, Bilboko ospetsuaren tituloa eskuratzea alkatearen eskumen bakarra delako. Hori dela eta Bilduk eskatuko du araudi hori aldatzea. Alderdi guztiok eta Bilboko eragile sozialek parte har dezaten pertsona ospetsuen aukeraketan. Azkenez, amiantoaren biktimen Euskal Elkarteak aurreko oso bilkuran aurkeztu zuen proposamena eta EAJ-ren gobernu batzordeak eztabaidatzeari bere ezetza eman ziona, honetan gu geuk defendituko dugu. Bilduk uste du eta bultzatzen du auzokideek euren kabuz aurkezten dituzten proposamenak udal batzan eztabaidatu behar direla. Hiritarron eskubidea delako alderdi politikoek duten bezala. Ekimen hauen helburua gure hiri eta auzoen eraikuntzan egunero lan egiten duten pertsonen eta gizarte eragileen parte hartzea bultzatzea da. Honela bermatuko da udalgaietan erabakitzeko hiritargoaren benetako ahalmena.